Zergatik eta zertarako erabaki, zergatik erabaki, ba, bueno, herri bat garelako, erabakitzeko eskubidea daukagun herria eta erabakitzea demokrazia kontua dalako. Eta zertarako erabaki, ba, bueno, azken urte hauetan ikusten ari gara bizitzaren prekarizazio prozesu bat, eta guk erabaki nahi dugu, ba, bueno, herritarrei, langileei bizitza duin bat bermatzeko, ez? Horrek eskatzen duna da, edozein jendarte eredu eraikitzeko ezinbestekoa bizkarrezurradean lan harremanak eta babes sozial eredua hemen erabakitzea, lan harremanetarako eta babes sozialerako euskal esparrua eraikitzeko bitarteko juridiko eta politikoak izateana, eta gaur egun, egia esan, ba, indarrean dauden marko juridiko politikoek ez dute hori bermatzen, ez? Ez daukago eskuduntzarik ez enplegu gaietan, eta ez da ere babes sozial sistema gaietan. Horregatik, pentsatzen duguna da, ba, bueno, ikusten ari gea estatuak ez dula errespetatzen eta ez dula bermatzen herrien erabakitzeko eskubidea, baina guk pentsatzen duguna da, badala garaia demokrazia eta erabakitzeko eskubidearen alde gaudenon artean, ba, herri aliantzak, herri akordiak eraikitzen hasteko eta hori izango da, ba, gure apustua, ez? Esan bezala, erabaki nahi dugulako herri honen gehiengoari bizitza duinagoa bermatu ahal izateko.